Isaias profetaren liburutik, Jainko jaunak hitz egiteko trebatu nau, bihotz eroriei adore hitza emiteko, goizero dit belarria erneagazten, ikasle honak bezala entzun bezadan. Jainko jaunak belarria irekidit, eta nik ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkarra eskegin nien jotzen indutenei, masaila bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez nien aurpegia saiestu, irainei eta listuei. Jauna dut laguntzaien, horregatik ez naiz kikildu. Horregatik gogortu dut aurpegia, arkaitza bezala. Baibaitakit ez naizela lotxagarri gertatuko. Ondoan dut defendatzailea, nork eraman ni auzitara. Aukez gaitezen elkarrekin, nork du nerekin auzirik datorrela. Ara, Jainko jauna dut laguntzaile, nork kondenatuko nau, jaunak esana. Erantzun salmoa. Erantzun ene Jainko zure maitasun handiaz. Erantzun ene Jainko zure maitasun handiaz. Zuregatik jasan ditut irainak, zuregatik lotxaz gorritua dut aurpegia, arroz gertatu zait nere senideentzat. Erantzun ene Jainko zure maitasun handiaz, ez ezagun nere amaren senidearentzat, zure tenpluaren maite minak erretzen nau, eta gainera datuzkit zuri egindako irainak. Erantzun ene Jainko zure maitasun handiaz. Jauna zurekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, hamabietako batek, Judas Iskariote zeritzanak, apaiz buruen gana joan eta esan zien. Zenbat agintzen didazue, Jesus zuen eskura emateagatik. Haiek zilarrezko 30 txanpon agindu zioten. Orduzkero, Jesus haiei eskura emateko egokira bila zebilen Judas. Legamigabeko ogien Jainko lehen egunean, ikasleek Jesusen gana hurbildu eta galdetu zioten. Non nahi duzu bazko afarirako prestaketak egitea? Jesusek erantzun zien, zoazte irira, halakoan gana eta esaiozue. Maisua dio hurbildela haren ordua, eta zuen etxean ospatu nahi duela bazkoa ikasleekin. Jesusek agindu bezala egin zuten ikasleek, eta bazko afaria prestatu zuten. Iluna barrean, mailan zegoen Jesus 12 ikasleekin, eta afaltzen ari zirela esan zuen. Benetan diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleak oso goibeldurik galdezka hasi zitzaizkion banaka. Nik ote jauna, ark erantzun, nirekin plater beretik jaten ari den batek salduko nau. Gizonaren semea badoa, liburu santu ekartaz dioten bezala, baina doakabea gizonaren semea salduko duena. Hobezukeen jaio izan ez balitz. Orduan Judasek salduko zuenak galdetu zion. Ni al naiz, maixu, Jesusek erantzun zion, zuk esan duzu, jaunak esana. Atzokoan, aste arte santu, Juanen bertsio entzun ginen. Lau evangelista ditugu, eta bakoitzak bere ikuspegia kontatzen digu, berak ezagututakoa. Gauz batzuk, besteen gandik entzun da, eta beste batzuk, zuzenean haien bizitutakoak, batez ere Juanek eta Mateok. Eta atzokoan, Juanen azken afariko bertsio entzun denuen. Eta gaurkoan ordea Mateorena. Bik bertan egondu ziren, hau da, bik esan genezake lehenengo pertsonan bizitu zutela une ederra. Ze esperientzia bikaina izango zen. Historiako lehenengo eukaristia, bertan Jesusek ere apaiz ordenatu zituen bere ikasleak
eta esan genezake alako momentu berezi bat izan duzela. Jesusek ere hankak garbitu zizkien, baino atzoko eta gaurko evangeliko pasarteek batez ere aipatzen digute Judasen traizioa. Hain zuzen ere, atzokoan Juanek kontatzen zigun, nola Jesusek esan zion bai, egin beharrekoa intzazu lehenbailen, eta Jesusek esan zu zuetako batek salduko nau. Ordu Juanek galdetu zion gertutik, eta esan zion nik oain ogia guzti, eta ematen dio danan urasera. Gaurkoan Mateoren bertsioa, baita ere gauza bera, Jesusek nola esan zuen zuetako batek saldu egingo nau. Eta ordu galdezka hasi zitzaizkion, nik ote jauna, eta nerekin plater beretik jaten ari den batek salduko nau. Beste modu batera, azken finean, janaria, afaria eta traizioa hoie denak hor daude. Eta Jesusek nola baitere alako hitz serie batzuk esaten ditu gaurko evangelioan. Normalean Jesusek hitz serio esaten ditunean, eta gehienetan beti hitz osoak erabiltzen ditu Jesusek, baina tarteka egiela alako hitz serio batzuk ere esaten dituela, tartekatzen dituela Jesusek. Eta beti izaten da ez ikara sentiarazteko, ez pertsona gaizki sentiarazteko, baizik eta nola baite pertsona horren borondatea aldatu ahal izateko. Horregatik, batzutan Jesusek halako hitz serio esaten ditu, baina pertsonari laguntzeko intentzioarekin esandakoak. Gaurkoetan esaten du, hobe zukeen jaio izan ez balitz gizonaren semea salduko duena. Honekin, ez daiteke entenditu, ez Jesusek bere kontra esan zuenik, edo gero ez da ere kondenatu behar zenik eta olakorik ez. Modu hortan Jesusek fuerte esan nahi zuen. Hau da, nahi zuen Judasek azken momentuan sikiera iritzia, erabakia aldatzea. Hala ere, Judasek saldu zuen. Baina, saldu baino, okerrago, esan genezake izan duzela gero bere reakzioa. Guk ez dezakegu pertsonaren barrena sekuna uzkatu, eta ordu hori bakarrik jangoikoak daki. Baina pena handia da, esate baterako Pedrok hiru aldiz ukatu, eta gero Jesusek barkazio eskatu zion bezala, eta Jesusek bihotzetik barkatu zion Pedrori, eta gainera bere eginkizunean konfirmatu egin zuen. Bere ondorengo bezala naiz eta hiru aldiz ukatu. Jesusek erabat barkatzen baitu. Pena handia da, Judasek barkazio eskatu izan balio, nik uste dut, inork ez dugula, inork zelantzarik ere, Jesusek bihotzetikan ere barkatuko zioela Judasek. Naiz eta saldu, naiz eta gurutzean egon, Judasek Jesusek gana, ala Juan, eta hoxe esan izan balio, barkatu jauna, gaizki egin dut, damututa nago, nork jarri dezake zalantzan, Jesusek erabat barkatuko zioela. Eta bere apostolu bezala konfirmatuko zuela. Eta gaur egun gainera, izan ziteken santu handi bat. Horregatik, damuak daute jangoikoaren aurrean alako indar handia, alako balio handia. Jainkoak badaki aula gerala eta batzutan gauzak ez ditugula behar bezala egiten. Edo batzutan ere, oso gaizki egin ditzazkegula, baina beti dago barkatzeko prest. Nahi du humilak izan gaitezela, nahi du damua senti dezagula, nahi du barkazioa eska dezagula. Entzun nahi da, bihotzez egiten izan.
Thank you.
Egin dut zaurre.